Zeren gazteok, krisi garai honetan kaltetuenak izan gara. Gure bizitza modu independentean gauzatzeko oztopoak topatu izan baitugu egunero eta edonon. Lanpostuen prekarietatea, etxebizitza duina eskuratzeko zailtasunak, eta zer esanik ez, hezkuntza duin bat izateko trabak. Ze ikasketak eta masterrak ez dira erraz lortzen, naiz eta dirudienez unibertsitate batzuetan eta zenbait pertsonei horiek sarritan oparitu. Eta emakume gazteok bi aldiz zapalduak izan gara eta gara. Gazte guztiek pairatzen dituzten ezbeharretaz gain, baita emakumeak izatearanak ere. Gu egunero jaietan, gauetan, etxean, unibertsitatean, lanpostuetan, aske eta seguru izan nahi gara. Eraso sexistek ez dute lekure gure gizartean. Aski da,